maila, azken bilera egin genuen apirilan, orduan, galdera zuzena. Ze asmo daukazue maila horrekin egiteko? Azkeneko bilera legealdi bukaeran izan zen, gero kanpaina, hauteskundeak, izendapena, gobernuaren eraketa, baina uztailean heldu ginen, eta gustua horrak die. Orduan, iraila hasieratik hona, bakitzu Peter, autoritziontzat oso interesuak izaten dira, legealdi hasiera hauek, ze batzuk garretxa die, beste batzuk gobernu organoetan eta parte hartzen dabe, orduan legealdi hasiera martxan jartzen dira, hainbat erakunde. Komunitatea, subiragaiteria, pausoalkatetzak, adibidez, hainbat erakunde, eta horretan izendatu bidie ordezkarixak, lehenoko batzarrak etxe dire, lehenoko administrazio kontzilioa batzen dire, eta baita ere, legealdi hasiera, legealdiko plan estrategikoaren ekimen nagusiak martxan jarri dira. Orduan, buru belarri gaz hor bi hiletan, eta gisa da, adibidez gaurko osoko bilkura be, izendapen batzuk onartu ditugu.